Ni lehenik esan, ez naizela itzalietako pertsona bat. Ni gustatzen zait taldean lan egitea, naiz pertsona bat gustatzen dela elkar trukaketo hori, ez? Eta berez, zaila egiten zaidala nik onera itzegin eta itzegiten egota, ez? Orduan, bueno, psikomotrizidadea dakizuenak zerbait dakizue, lantzen dugun gehiena dala harremana eta harremana horretatikan, pixka bat bizikidetza, ez? Hortan. Orduan, ba, tarteka bai eskatuko izkizuet, ba, elkarrekin pixka bat ariketa batzuk egitea horrela mugitu gabe, baina, bueno, dinamikaz batzuk prestatu ditut, maneretzako beharrezkoa delako, nik lan egiteko modua da ere bai, entzun zuek zer beharra dituzuen eta beharren arabera ni ere kokatu egiten naiz, Nik uste zuek era horrekin egiten duzuen bezala inaundi batean, Taldea entzun behar da eta taldearen arabera kokatu egiten gara. Orduan, hori, baskertuko nizuekela laguntza pixka bat, Ba, bueno, dinamika hauetan eta bakoitzak errespetatuz, bere nahi duena eta nola nahi duen egin, Bueno, ba, horrekin batera, ai, ui, atzera da? Zaki zer egin du da? Bueno, komentatuko izuet. Komentatuko duan itzaldi edo itzaldi antzeko hau, Hiru zati izango ditu. Alde batetik lan nahi dut harreman psikomotrizidadearen zenbait idei, Gero hezkuntza emozionalaren zenbait idei eta gero psikomotrizidadea eta hezkidetzaren zenbait idei, Hiru atal bezala izango ditu. Eta nire helburua izango da beti, ba, zuentzako zuen lanerako pista batzuk, edo zuen lan modurako, zuen lan modu propio egiteko ere bai. Eta niretzako importantea da beti zentzua ematea. Egiten dugunaren zentzua ematea. Ni ez naiz etorriko nahi esatera horrela eta horrela egin behar dezue, baizikan eta, bueno, nikola egiten du, eta da nire esperientzia, eta zentzu hau dauka nik egiten dudana. Zen nahi du zuek ere bai, bilatzea zuek egiteko zentzua, eta zuentzako baligarriak izan daitezken gauza. Osongi, ba horrelaxe, dea irutzen bazaizue, jarriko gara hola taldeka, aldu zuen bezala. Aurrekoak atzekoekin, adibidez zuek horrela hemen, hola, hau askotan ingo duzu zuek ikaslekin, ez? Taldeen da jartzearena, ez? Bai. Ba, hola, nahiko informala artean, bale, iru nahi duzu bezala, nik altxatu nahiteke naiz eta grabatuta egon eta hori, ez? Mikroarekin. Bara entzuten da, bai. Horrela, Bueno, ba, zuek zarti batzutan, zuek bida horbea zehon din dezue, bai. Gehiegi deseroso egi izan gabe, bai. Zuek ere igual hola, hola. Bai, ikusten dezue? Venga, bai, saiatu. Bai, egin dezue gutxo gora bera, atzean ere bai, handik ere bai. Bai. Eta nahiko nuke zuen artean, bueno, nena biz igual aurkeztu barko zarete, horrela, nire bat zuen, nire nahi sartzen, baina... Baita, eta nahi dut pentsatzea, zergatik eta zertarako psikomotrizidada, bueno, ni jarri dut 6-8 urtetan, pixka lehenengo eta bigarren maila, hausnartzea pixka bat, 5 minutotan, zerutzen zaizue. Eta gero pasako dugu eta idei batzuk hartuko ditugu hain zuen aldetik. Nahi dezuen bezala, nahi baduzue postita jasotzen ditut eta norbait animatzen bada, ba irakurtzera, ba... Behar bada txeginago, baina nahi dezuen bezala. Animatzen da norbait komentatzera edo nahiago duzu jasotzea? Jasoko dut? Bai. Bueno, egunon. A ber, bitu, gu hamen gauz ez gendun alkarre ezagutzen, eta bat batean, ba, aurkezpenak egiten, kontuatu gara, lauro garela bigarren hezkuntzakoak. Eta izen da, guau, ze ona! Zer gaitik? Bitu, nik ematen dut gorputz hezkuntza, da gero, aurten ikusite gorputz hezkuntza bapatean, hor argazki horretan agertzen den harreman hori ja ez dala existitzen, ez euren artean, ez gure artean bez, ikutera goaz, eta ez nometok ez, ba, proposatu neban, kontseilu eskolarretik, eta pasatzen bandana, irakasgai barri bat osatzea. Eta deitzen dutzat, harremanak, adierazpenak eta emozioak. Eta orduan egon gara komentatzen apurtxu bet, bigarren hezkuntzan mapatean hori guztia harreman hori apurtu egiten dela. Ez da, ez hau.
da, claro, hor ikusten dugu, psikomotrizitatea eta 8 urte bitartean. Gero ja, 5. mailan, 6. mailan, psikomotrizitaterik ez da emoten, ez da? Lehen hezkuntzan dinot, ez? Ez. Orduen, gudeko gu... Claro. Claro, orduen hori izango da purbet irakaslaren arabera, ez? Gorputz hezkuntza emoten duen irakaslaren arabera izango da, ez? Vale, ez guko neugan proposta bat. Aber hori, zelan egin aldan mantentzeko, oza, gorputz hezkuntzen barroa, baina mantentzeko zeuser finkoa bezala. Sostantzen gero, bigarren hezkuntzan, igerten dugula, psikomotrizitatea galtzen, zelan galdu egiten dan bidean, ba, batean eskesteko gu ezebez, eta oso garrantzitsua ikusten dugu, azkenean emozinoak direzelako, ez? Da hori, ba, super oinarrizkoa ikusten dugula, hori zan. Bai, bale, primeran, eskerrik asko. Bueno, egun hon guztioi. Guk ere pixka bat zu komentatu dezun hildo horretatik jo dugu. Eta intzuzen ere aipatu dira. Ba, psikomotrizidadean lantzen diren hainbat gizakiaren esparru, ezinbestekoa direla esate baterako elkarbizitza, tueman naturalak bideratzeko egoera libreak direla, ezainbeste joku arautua, eta horrek errestu egiten du, ba, harremanak ikusteko, behatzeko, bestelako portaerak ere bideratu alizateko zitzaile bezala. Eta gero, gu ere pixka bat denetatik gaude, hemen ba, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, eta bai komentatu izan degula, zen olako bilakaera desberdina ikusten dan, ez da, etapa batetik bestera. Nola bait, azken finean, lehen hezkuntzan edo aurrezkuntzan zer izan ditu, ikusten da, antzematen dala, alegia, olako espazioetarako bidea ematen zaiola, hezkuntzak eskaintzen duela, eta berriz adina gora juna ala, alderantzizko nolabait sistematizazioa ematen dala, ez? Dana izan behar dala, bigarren hezkuntzan egituratua, arautua, hortarako biderik ematen ez duena, eta esaten ari ginena zen, pues, aurrezkuntzan, lehen hezkuntzako hasierako urteetan ere, hizkuntzaren garapena guaindikan pues, garatzen ari den bitartean, zer gelditzen da pues, adirazpena, gorputzaren adirazpena, eta zure bizipenaren, zera, gorputza dezu hori adirazteko. Ez? Gero, gizakiok beste lanketa batzuk eginez, alderantzizko, gorputza murriztu egiten dugu, eta hori argita garbi ikusten dugu bigarren hezkuntzan. Hizkuntza garatzen dugu, baino gorputzari etzaio eskaintzen. Eta gorputza da emozioa gure bizipenak eta egiten duen. Eta holako bizipenetan ikusten dugu bigarren hezkuntzan alegia, aurre indartu beharko litzatekela. Ez bakarrik 6-8 urteko espazio horretan psikomotrizitatea deitu edo beste espazioa deitu, baizik eta gure adierazpenak horrela bideratzeko. Eta hori izan da, egin dugun gogoeta. Ah, bale, bale, uste nuen zuko eskoa altxeretzen alzen nula. Nor, nahi du komentatu? Bueno, gu bebai, bueno, gure taldean egonda pizka denetarik, DBH-ko formakuntzare daukagunak, orduan pizka tosotasuna. Ez errepikatzearen, bueno, ba guzti izadoz, guk bai aipatu nahi genuena, da guk ikusten dugula eten hori ere bai lehen hezkuntzan egiten dela, lehenengo zikletik. Hau da, 6-8 guk ez dugu ezagutu eskolarik, non lehen hezkuntzan psikomotrizitatearen jarraipen horrekin praktika bezala, kokatzen dugun, beraz, guzti dugu aurrezkuntzara bideratutako gauza badela. Gero ere, arriskuen artean, pizka bat, psikomotrizitatea ari garenean, oso formakuntza berezia behar dela ere hori aurrera eramateko. Hau da, bestela izan daiteke beste praktika bat egokia izan daitekena,
baina psikomotrizitateaz ari garenean, ba, kasu honetan, bueno, nik aipatu dut Bergarako psikomotrizitateko formakuntza egiten ari naizela, bigarren urtea daramadala, psikomotrizitan izateko formatzen, eta aurre hezkuntzako etapa oso berezia da, oso berezia da, ondo ezagutu behar dira umeen garapen mailak, ezaugarriak, evoluzioak, zer dagoen hor jokoan, gero gure kapazitateak ere bai, hor egoteko, ikusteko, hausnartzeko, gure jarrera sistema guzti hori aldatzeko, esan nahi dut, batzutan hitz egiten dugula psikomotrizitatearen inguruan oso erraz, emozioak, ez dakiz, eta oso gai potoloak direla, eta igual ere prestakuntza potente bat behar dugula horren inguruan, uste dut gaur egun, guk, ez dakit, zentroetan ez dela hori behar besteko garrantziarik ematen, orduan hitz egiteko emozioen kudeaketaz, hitz egiteko gorputzaz, hitz egiteko guzti horretaz behar dugu prestakuntza berezitu bat, batez ere aurre hezkuntzan ari garenok edo lehen hezkuntzako lehenengo ziklo horretan. Gero ikusten genuen ere bai, evidentemente evoluzioa bai dela gorputzetik hasten da, identitatearen sorkuntza horretatik, bai, nor gara, hor jokoan dauden gauza guztiekin, bai, esan dut berezia dela aurre hezkuntzako etapa hori. Eta gero bai dago ibilbide bat, eta bai da, sartzen da gero ja gehiago pentsamendua, representazioa, gorputza beti dago, baina izan nahi dut, izan daitekela ibilbide bat egiten duguna, ba, joko arautura, beste praktika batzuetara, baina lehenengo egon behar du beste bizipen eta zutabe hori ondo eraikia, gero bestera iritsi ahal izateko, ba, modu egoki batean, erlazio egoki batzuk izateko, sanoak, zaintza bat egoteko, balore batzuetan oinarritutan, nik nire burua ezagutzen dut, nire plazerra badakin ondagoen, nire displazerra ere, osea, zan nahi dut pizka bat, ibilbide horretan egiteko klabea dela hori. Eta noski atzeatze eta eleatzeko lotura horretan, ere bai, bilatu behar dugula hor mekanismo bat ondo burutzeko, eta gure formakuntza, eta gure garrantzia eskoletan, benetan, bestela igual izan daiteke beste gauza bat, baina ez, benetan, psikomotrizitate funtza edo aulantzen duen guztia, ez? Hori. Bueno, ba, jarraituko dugu pixkat, eh? Gero nola berriro ingo dugu taldeka, izango duzu aukera itzegin egizten dutenak, berriro itzegiteko. Bale. Bueno, esan duzuenari esan, bueno, nik uste oso ekarpen interesgarriak izan direla, eh? Eta, bueno, formakuntzarena oso importantea da, eh? Baina nik planteatuko dudana da, osea, oinarri txiki bat, gu behintzat jakiteko nola moldatu psikomotrizidadean, eta batez ere joku librean, eh? Orduan nik esaten dut, zergaitikan bai psikomotrizitatea, lehen hezkuntzan, eina handi batean aurrak jola simbolikoan daude. Ze urte arte aurrak jola simbolikoa oso importantea da beraientzat. 8, 9, 10 ere bai, eta berezkotasunez igual baita gehi ere bai, baita 12 urtekin ere bai jola simbolikoan egongo ginateke. Eta jolasan, plazerrean, mugimenduan, ulertzen gertatzen da gizarteak hori dena gero eta gehiago murrizten ari da. Eh? Gero eta gehiago buru erabiltzen dugu, gero eta gehiago jolas arautuak, eta hori dena bai, oso ongi dago, baina jolas librea zergatik ez. Eta jolas librearen onurak zeintzu dira. Ba, haundiak, horren ikusiko ditugu, eh? Bale, orduan eskerrik asko, eta emango igu, horren bai, diapo batzuk emango ditut. Edo zein gauza edo, ba esan, eh? Bueno, lehenik planteatu nahi dut, hau denok badakizu, eh? Zein dan konsigna. Denok badakigu, psikomotrizitatearen konsigna zein da, ez minarik eman eta ez minarik hartu. Eta, bueno, nik gaur egun daukagun formakuntzarekin, niretzat importantea da ez beti gaude esaten aurrei, zer ez duten egin behar. Eta irutzen zait, askoz egokiagoa dela da, zer bai, ez, edo nun kokatu behar garen, eh? Orduan, konsigna nik orain planteatzen dut pixka bat, zaindu zure burua eta gero zaindu gure burua, eh? Zergaitikan eta gero zaindu lagunak, barkatu. Eta lehentasuna beti gure buruari, hor esan duten bezala aurraren garapena, heldutasuna, nera bezaraino, etapa desberdinak pasatzen ditulako, eta lehenik ni sentitu behar naiz, ni zaindu behar naiz, ni ezagutu behar naiz, ni defendatu behar naiz, gero benetan harremanak osasuntxuak egiteko. Ni ikasi behar du konpartitzen, ni pasatu behar du fase bat esan ez dut konpartitu nahi,
gero hortikan konpartitu alizateko. Orduan ba hori, konsigna bezala. Eta konturatu ergara, konsigna horrek ematen duen askatasun guztia. Zeren bakarrikan konsigna balima da, zaindu zure burua eta zaindu lagunak, egin dezaket nahi dudana. Ez? Psikomotrizidade esparru horretan, izan naiteke nahi dudana. Orduan zergatik kan bai psikomotrizidadea, ba, konturatu aitese, ba, espazio libre bat da. Minarik jaso ezin, minarik jasotzen ez duen lukuatean, zen importantea da, babestuta egotea, eta librea da berak egiteko eta sentitzeko eta azaltzeko nahi den, nahi duena. Eta arauak oso gutxi daude. Baze konturatzea gelako esparruan zenbat arau dauden. Eta psikomotrizidadearen esparruan oso gutxi ez. Eta zer ematen dio aurrari horrek? Askatasuna eta berak dena izateko aukera. Guk ere gauz antzeko aiten dugu, ez? Lanera goaz, dena arautua dago, baina gero ere behar ditugu gure espazioak, nun aske libre nahi duguna egiteko, ez? Edo ibiltzeko bakoitza ditugu gureak, ez? Baina aurrek ere behar dute espazio bat nun egunegotasun horretan ateratzeko barnean duten guztia, eh? Eta nahi du konturatzea ere, gero atal-atal aztertuko dugu pixkat gainetik, ez oso txapa handia botatzeko, ematen dala garapen integrala. Ematen da garapen motorea, afektiboa, emozionala, morala, kognitiboa, espirituala eta sexuala, eta pasexualak ere bai, bizitzen aldira espazio horretan. Gero, aurra eta desiba, nik uste ideia hori oso importantea dela. Nola bai, bueno, orain badakigu eskolak badituzte pedagogia berriak, eta maiz, pixka bat bai, azten gara pixka bat pentsatzen aurraren autonomia, aurraren gaitasunetan. Baina nola bai, dena zuzenduta dago oso. Horra ipatu duzu ere bai, zuzentzen dugu aurraren ekintza guztiak, zuzentzen dugu dena, ez? Orduan aurra ere bai, askotan bere desioa nun dagoen ez daki, bere plazerra ez daki nun dagoen, ez? Orduan, ze importantea da, espazio honetan, konektatzen da berarekin, bere inkonstientearekin, eta bere behar, barne behar beharrekin, ez? Aur batek, ez dakitola, adibide reixa jartzeko, ez? Janarekin zailtasuna bali maditu, ba, espazio honetan igual bere jolasak izango dira, jaten eman, edo janariarekin jolastu, Eta guzti horretan, bera ari da, bere zailtasunak, edo berak ditun beharrak, pixka bat ateratzen. Orduan, pues, importantea da, desioarekin konektatzen duela, bere gauz inkonstienteak ateratzen dituela, eta hautatu dezakela berak nahi duena, eta berak zer den. Gero, orain esaten genuen bezala, ez? Bueno, ni jarri dut egia da, sei bederatzi, ze normalean aurrezkuntzan ematen bali ma da psikomotrizidadea, ikaste atxasko filosofia bezala dutela lehenengo eta migarren mailan bai. Ni ados nago, bueno, modu ezberdinetan, igual psikomotrizidade ereduarekin, beharrean, jolas librearen ereduarekin, nik uste psikomotrizidadea ere egin daitekela. Jolas librea da niretzat importantea, ez? Hor jartzea pixkatarreta. Tarduan esaten genuna, ez? Aurrak etortzen dira berezko ahalmenekin, gaitasunekin etortzen dira. Horren arte beti pentsatu dugu, heldua garela aurrari eman behar diguna, eraiki behar diguna, ez? Eta berak baditu berak, berez. Gauza da, guk akunpoinatu behar dugu edo lagundu behar dugula, pixkat horiek atera ditzen. Eta horiekin, pues bueno, esan duguna, ez? Garapen afektiboa, ez? Afektiboa zertan ari gara hitz egiten, ari gara hitz egiten pixkat konfiantzaz. Aur bateri, konfiantza ematen badiogu, segurtasuna balima du, ba, hortikan aurrera, segurtasun horretikan mundura aterako da. Gero ikusiko ditugu, baina baditugu berezko kuriosidadea eta berezkoa emozioa dirala kuriosidadea eta interesa, eta emozioiek eramaten die mundua esagutzera. Eta hortikan sortzen da, balima dauka figura bat, benetan segurtasuna ematen diona, esploratuko du, eta beharra duenean voltatuko da berriro bere figurara edo bere helduaren gana. Orduan, afektiboa ematen da. Psikomotrizidadean afektiboa ematen da denbora guztian esploratzen ari dira eta beharra balima dute konfiantzasko pertsonaren gana atortzen dira. Eskatzen dute eta behar balima dute, bueno, eskatzen dute. Motorea, ere importantea da, aurrak motorea ni jartzen dut bi aldetan. Alde batetik mugimendu askea eta librea eta gero ere bai lasai eta tranquil egotearen ahalmena. Segia da mugimendua oso importantea da, tono altuak oso importantea da, saltuak eta jauziak eta jedenak oso importantea dira, zen hor alduntu egiten gara, konturatzen garen enean alditugula retoak gainditu,
gure autoestima igotzen da, talde ondo egiten gara, eh? Baina ere oso importantea tonu bajoan egotea, lasai egotea. Tonu gure gorputza lasai eta lasaitasunaren alderik txikiena da abandonoa, ez? Alizatea zenbaitetan, nik ustean ere gorputza lasai, konfidantza osoz bestearengan. Orduan garapen motorea ere horre ematen da. Bueno, emozionalea zalantzari gabe, gero ikusiko dugu banan-bana ze emozioak ateratzen diren edo zein emozioak gehien ikusten ditugun eta saiatuko lantzen banan-bana, baina emozionala ere bai, Ni salto egiten duanean beldurra sentitzen dut, beldurrika eta gainditzen dut, Mugimenduak plazerra ematen dit, desioa, haserrea ere bai, Bueno, importantea da garapena ere ematen da eta horrekin ere adimen emozionala lantzen dut. Soziala, zantzari gabe, etxe bat egiten bali madut eta lehenguen bestela ikusten guna etxe batean superbolita. Atea, labadora hemen zegoen maila, ez? Bueno, bizikidetza horretan, etxe horren bizitzekidetza horretan, harremanak egon behar dira, Nun jartzen dugu labadora, nun jartzen dugu zer, usten dizu zartzen, ez dizu zartzen, Zan denbora guztian ere harremanetan daude. Espirituala esaten dut ere bai, zen oso importantea da, ez? Nin aurra berarekin konektatzen du, bere barnearekin. Bera zer denarekin, bere ahalmenekin. Helduaren begiradarekin aurra sentitu daiteke bera zer ahalmen ditu. Morala ere bai, zeren arau batzuk jarri behar dira, bizikidetzak eta jolas libreak sortzen ditun arauak. Beraien jartzen dituzte. Hori ere importantea da, kognitibo ere bai, zeren gauzak igotzen ditudanean, jaisten ditudanean, esiak egiten ditudanean, etxiak egiten ditudanean, eta egiten ditudanean, sormen eta gauz eder izugarriak, ba horrere kognitiboa lantzen dute. Nik usi ditut, adibidez, egitea etxeak serie batzutan, koloretan eta oso modu kognitiboan eta oso garapenean. Txikiagoetan, bultza, arrastra, gora, bera, hori dena lantzen duten enean ere ari dira bere ahalmen kognitiboa garatzen. Eta sexuala ere bai, zeren, bueno, horretan ere, beraien identitatea ere bai, ari dira. Bera identitatea sexualarekin ere ari dira. Eta hor jartzen dut, gero ikusiko dugu bigarren atala, gehiago genero eta estereotipo rolen ahalmen kritikoa. Pixka bat hori da, pixka bultzatuz, ere, landu dezakegu, pixka hor eskidetza. Bueno, honekin batera. Ez bakarrikan ahalmenak dituzte, eta ahalmen horiek ateratze dituzte jolas librean eta psikomotrizitateen bidez, baita beraien zailtasunak eta gatazkak dituztenak ere bai. Etxean izan ditzazak gatazkak, lagunekin izan ditzazketen gatazkak, eta orduan ere bada esparru bat, nun helduaren begiradak hori jaso egin dezake. Zeren gelan askotan gatazkak ez dira agertzen. Patioan ere bai agertzen dira, baina eremua oso zabala da, eta batzutan galdu egiten gara. Helduok, ez dakigu zer gertatzen den. Baina psikomotrizitatean esparru txikiago denez gatazkak ikusten dira. Eta ere bai bada esparru bat arruari laguntzeko. Eta zailtasunak dituzten aurrei, edo denok ditugu zailtasunak egin batean, ere proiektu txo txikiak egiteko laguntzeko. Hor behar bada, formazia gehiago behar da, baina bueno, nik ere uste dut, zuek urte asko dela matzu zuela lanean, esperientzia handia duzuela ere aurrekin egoteko, eta hori ere oso baliotsua da, gero, psikomotrizitatean behaketa egiten dugunean. Eta prebentziorako ere oso importantea da. Bueno, horrela gainetik, zer da psikomotrizitaren papera? Bueno, kasu honetan, formatua gaudenak egin lanengo dugu modu batean, baina bueno, formatuak, erdi formatuak edo esperientzia duzuenak beste modu batean, hori argi dago. Baina ni nahi dut konturatzea guk behar duguna egin esparru horretan da, izatea jarrera permisibo bat, deskulpabilizatua, eta, bueno, kontenedore jartzen baina, eta jasotzeko jarrera bat. Importantea da ez dugula ekintza, ez dugula epaitu behar aurra. Aurra egiten duen hori, egiten duela baliotsua da. Eta gu begiratzen dugun enean, eta horri garrantzi ematen diogun enean, bera baliotsua sentituko da. Ate bat, etxe bat egiten dutenean, atea jotzen dugunean, eta atetik sartzen garenean, aur hori errespetatua sentitzen da. Ateari, esaten, ateari ez da importantea, dut badio garrantzirik ez, baina garrantzi ematen digun enean, berak egiten duenari, bera denari eta bera ateratzen duen hori, bera errespetatua sentitzen da ez. Eta egiten duen guztia, ere bai, minarik ematen ez duen bitartean, ez, baimendu alizate. Aurra sepaitu, eta konturatu aurra jolasten dela, bera ateratzen dela hor jolasaren bidez. Beretzago jolas hori da bere hizkuntza. Eta gu ere sartu jolas horren bidez.
berak bueno, etxearen abidatatzen zait batez ere, baina esaten balimoa du atea hemen dago, pues guere sartzen gara jolas horren bidez. Eta igual eramaten diogu, etxe bat egin dezue, abegira, bakarri zue tarta bat, banatzeko. Bueno, jolas hori jarraitzen dugun enean, beraiei ere bai, beraien jolasan importante egiten dira. Eta, bueno, adierazten dioguna, jason eta erantzun. Hori egitearekin bakarri, ja, lan zerbait importante egiten ari gara. Eta pixka bat, bueno, posena eta kreatibidadearekin ere hor konektatzen pues lagundu. Gero, hemen importante begirada, gure begirada, ze gehiretan ze jarrera dugu guk, begiratzeko gure aurrak dituzten ahalmen guztiekin. Edo beti begiratzen dugu ze zailtasuna duten. Gizartean joera zein da, gehien bat begiratzea gui ze falta zaio pertsona honeri, ez? Orduan, importantea da konturatzea, landu behar degula begirada hori. Zen aur bat dituen zailtasunak eta pertsona bat dituen zailtasunak gainditzeko, eina handi batean ez, osea, eguneko egunean, ateratzen gara hortikan gure gaitasunetatik. Nik sentitzen bali madu baitu dela zenbait gaitasuna direla emateko, entzuteko, laguntzeko, konpartitzeko, ba hortikan seguraski aterako ditut igual ditudan beste zailtasun gehiago, ba igual ezetz esatearena edo beste batzuk. Orduan begirada ere bai saiatu beti begiratzen, hortik. Gero horrela laburtuta ere bai badaude bi kontenido edo bi eduki batez ere agertzen direla jolas librean edo psikomotrizidadean, Batez ere dala kontentzioa edo afektibidadea beharra, bai, hori badakizu asko zenbat aliz etortzen zaizuen aurrak, nahi dut hau, behar dut hau, edo goxatzeko edo kontentze horretarako beharra, eta gero beste bat ere oso importantea dela agresibidadea, Pixka bat ikastea jolasten barnean dagoen indar horrekin. Eta agresibidadeen atzean dago, nik ikasten badut agresibidade hori modu batean jolasten agresibidade horrekin, pues ere ikasiko dut afirmatzen, nire lekua bilatzen eta asertiboa izaten. Orduan indar horiek ere oso importantea dira guk ulertu behar ditugu eta jaso behar ditugu beti aurraren errespetuarekin o aurra entzunda. Zergatik esatut hori, zen batzutan konturatu behar gara afektibidadeen behar askotan gurea dela. Eta gure askotan joaten gara aurrengana musuak ematera edo egitera ere bai, nun gaude. Gu gaude disponible, accesible eta etortzen bada jasotzen dugu, pixkat inbazio hori gabe. Eta ere importantea da, zen agresibidadea bada bizi pulsio bat, bada oso importante agresibidade gabe, ba, seguraski espezie bezala esginateke hemen egongo, baina ere oso importantea da, aurrak ikas dezaten, minarik eman gabe, jolas hoietan erregulatzen eta ateratzen. Orduan, importante ere kontzeptu horiek. Eta gero, ba, bueno, guk ere bai, behatzen duguen enean eta ikusten duguen enean, ja, bakarrikan egiten duen horreri, begirada positiboa ematen, egiten duen horreri, indarra ematen, baloratzen eta berarekin jolasten, beraien errespetuz edo beraien lekuan, ja egiten ari gara, ematen ari gara asko. Eta zenbait kasuetan ikusten badugu zailtasuna daudela, ba, eman ditzazkegu, eskuartze batzuk egin ditzazkegu, elaboratzeko pixka bat jolas hori, juteko pixka bat beste nubaitera. Bale. Bueno, gero hemen importantea da ere bai, ez? Bueno, hori ez da bakarrikan psikomotrizidadea. Nik uste dut hezkuntzan eta aurrekin edo pertsonekin lan egiten dugun pertsona guztiok, behintzat lan pertsonal bat egin behar dugu. Pixka bat guk ere jakin behar dugu zentzu diran gure almenak, eta asko dira, gehien bat beti ditugu almenak, baina ere bai pixka zentzu diran gure zailtasunak. Zeren, bueno, konexio horretan, ba, batzutan inkonstienteki ere atera itzazkegu guruk. Nik adibidezela jarriko izuet, nire horretzen ez, nire praktikak egiten ditu nire psikomotrizidade bezala, baziren neska batzuk beti printzesaz joaten zirela jantzitak eta printzesaz eta printzesaz eta printzesaz. Eta nik egiten ditu nire supervizioak, ba nire irakasleak esan zian. Eta neska hauek zer, bueno, neska hauek, bale, zitzen ez da hoartu. Eta konturatu nintzen gero, ba, nire momentu horietan, nire biztaren momentu horien, ba, printzesak ezitza ezkidan iruditzen balore bat bezala, ez? Baina gero ikusi nun, eta aztertu behar dut ere bai aurroien beharra zein zen. Zergatik anetortzen zean nire gana beti printzesa bezala. Eta zergatik nik ez nien begiratzen behar bada. Zeren nerea zen printzesa ez izatearen zailtasun hori, adibidez, Eta gero hausnartzen duzu zergatik, Norberak egin behar ditu bere hausnarketak ere bai. Baina importantea ere bai guk ere, bueno, konsentzia hartu. Eta honekin ez dut esan nahi fustigatu behar garenik, edo ez, denok ditugu zailtasunak, eta inor ez da perfektua, baina kontzientzia izatea ditugunak lagundu egiten du asko.
eta almenetan indartuz, zalantzarik gabe. Eta gero, pues, eskuartzeak noiz. Ba, importantea da, eskuartzeak ere izan behar dutela zentzu bat, eta izan behar dute eskuartze zitzaileak. Hau da, nik egiten dut hau intentzio batekin, hau lortu nahi dudalako. Batzutan, ez da ateratzen, eta moldatu behar duzu, jolasa beste modu batean, baina ez dugu egiten egiteagatik. Egiten duguna dauka intentzio bat, aurrak ezagutzen ditugu eta badakigu. Eta ina handi batean egiten ditugu interbentzio horiek zenaz, ez, intuizioz, ere bai, zen intuizioz dut oso importantea dela, eta gurekin konektatzen dugun enean intuizioa gurekin, gure lagun da, ez, oso importantea da, informazioa handi ematen digu. Orduan hori, beti konturatu, bueno, eskuartzeak dila zerbaiten gatik. Aurronek ez du agresibidadea ondo bideratzen, orduan nire eskuartza izan daiteke, hartzea paritroke bat, berarekin jolastea, agresibidade hori ateratzen duen. Badago aur bat, ez duela inoz eskatzen, ez duela espazioan, ez dala espazioarik ateratzen, pues egin dezaioket etxetxo bat, sentitu datin seguro, eta segurtasunarekin sentitzen danean, bueno, pues igual utziko dugu beste batzuk sartzen edo ez sartzen. Eta berak aginduko du, ea noiz nahi duen sartzea edo noiz ez. Zergatik, ari naizena egiten da, neska oneri edo mutil oneri segurtasuna ematen, edo agresibidadea bideratzen ez duena laguntzen. Bai, pixkat, eskuartzeak beti intentzio bat dute, eta ezitzailea da. Bueno, ezitzailea ulertzen duzu ez zentzuta. Osongi, gero, zerbetan bide, ondo. Horrela, oso gainetik ere bai, aipatu ze jolas motak ikusten ditugu. Hau ez bakarrikan psikomotrizidadean, ikusten dut jolas librean ere bai. Eta oso importantea ikustea, ze jolasak ediran gehienak eta zer eskaintzen dion aurrari. Sensoriomotorea. Sensoriomotorea zer da? Saltoa gora, jauzi, korrika, horizontalean eta vertikalean. Eta erronkak. Importantea da aurrak behar dituzte erronka berriak. Psikomotrizidade gela ere jarri dezakegu modu batean, baina ere aldatu dezakegu erronka berriak izan ditzaten. Eta esaten dugun bezala erronkak, saltoak, jauziak, zer ematen dio aurrari, bere gorputzaren kontzientzia, bere gorputzaren ahalduntzea bat, eta ahalduntze horrek ere bai, ematen diena da konfidantza, eta autoestima ere bai. Horan, zentzu horretan oso importantea da, izan behar dutela erronka ezberdinak, askeak, eta, bueno, hori. Gero jolas nazpilatxuak, nik uste hori ere importantea, hori asko gustatzen zaie bat abestearen gainean botatzen edo itzulipurdiak ematen edo, eta hori ere bai, gorputzarekin badator, gorputzaren kontzientzia hartzea eta bizikidetza ere bai. Nun bat mina man, nun mina ez, badakitzango dezula, gehienetan mina hartzen dute, bai, egia da, egin handi batean, baina egiten ez duten enean, mina gehiago hartuko dute. Baina ere bai ikusi, nire gorputza noraino usten dut ukitzen, bestearen gorputzaren gana noraino zartu naiteken, eta errespetu horrekin jolas parekatuetan, zenbat ez daianan parekatuak interbentzioak egin behar ditugu, baina jolas parekatuen nazpilatxuetan, ba ere bai, plazerra handia ematen diete eta gorputzarekin kontaktu handia ere importantea da. Gero, esaten genuen bezala, eraikuntza jolasak. Eraikuntzan ere bai, ari dira jartzen, bere espazioa, bere denbora, haren ahalmena, kognitibokin, nola jarria, onunez, hau erortzen da, hau ez da erortzen. Eraikitzen duten guzti hori ere bai, eraikitzen duten horretan, eraiek simbolikoki gauza jartzen dituzte, eta jartzen duten hori ere bai, beraiek dira, beraien etxe hori, beraientzako importantea da, beraiek zerbait jarri dutela berarengan hor. Identitate jolasak, ere bai, txikiagotan, badakizu ez da kuku, atera, hemen nago, ez nago, jolas horiek oso importantea dira. Lehen hezkuntzan ere, badira hor asko, behar handia dutela, horretarako. Jolasteko izkutatzera, ateratzea, saltzea, izkutatze horretan ere bai, helduaren begirada ez izatea, eta zenbait jolasak igual, beste esparru batetan ezin dutuztela egiten ere egitea, kuriosidadea eta interesaetatik bidez. Orduan, identitate jolasak eta jolas simbolikoa. Niretzako jolas simbolikoa da, gero eta gehiago ikasten dut eta gehiago maite mintzen hau. Esan dugun guztia lehen, ez? Jolas simbolikoa laguntzen du emozioak ateratzen, jolas simbolikoa laguntzen du ere bai, ni ditudan behar inkonstienteak ere ateratzen, bizikidetzara ere bai laguntzen, eta bizikidetza horretan soziabilizatzen, eta zenbait arau, eta heldutasunean balioko diate zenbait tresnak ere bai, ba, horiek ikasten ez, eta jasotzen. Bueno, eta gero, bueno, hau komentatu dut gainetik pixka bat, baina importantea da kontentzioaren garrantzia, aurrek adibidez zergatik sartzen dira etxe batean. Zergatikan badira hor batzuk sartzen dira etxe batean eta egon daitezkela etxe horren barnean atera gabe. Atzo bideo batean ikusten genuen aur bat zailtasun handia zituela, oso agresibidadea eta oso hortan, eta egiten zuena esan
bueno, bost urtekoa, baina tapatzen zan oial batekin, eta egoten zan hor, tapatuta, demora pile bat. Eta ez zuen atera nahi. Konturatu ginen arte, bideona, zen bideona, karo, ez dizut esplikatu hori, ez gu formakuntza ematen dugunean, hiru alor lantzen ditugu. Teorikoa, praktikoa, praktikoa dela pixka bat, zuek egiten dezuen aurrekiko praktika grabatu eta aztertu egiten da, eta ikusten ditugu aurrak nola jokatzen duten, nola ez, eta aztertzen dugu. Nik nahiko nuke horiek onera ekarri, baina ez ditut ekarri zen, bueno, alde batetikan gaur egun baimen guzti horiekin ezin dira. Eta beste aldikan ere iritzen zitzaidan, igual ere, zitzaidan oso etiko iritzen zen, aurro horiek ere neriak dira pixkat eta onera ateratzea hola, ez dakit. Bai, importantea da, formakuntza horietan hori aztertzen da eta ikusten da. Eta ikusten da, gehienetan ikusten ez duguna. Zen aurrak egite dituzte gauza gehienak, guk begiratzen ez gaudenean. Orduan, importantea da hori ere ikuste. Orduan, adibidez, egoen oialaren azpian, eta ez genuen ikusten, baina bideoa ikusten zuen, tarteka begiratzen zuela, eta begiratzen zuela ea nun zegoen irakaslea. Eta irakaslea, eurbiltzen zanean, tapatu egiten zen. Orduan, horrek adierazten zigun, bere beharra, bazela kontentzio horretan, ez? Naiz eta irakasleak pentsatu, ez ziola kasurik egiten. Ez, zu begiratzen duzunean, begiratzen nahi zaitu, ea begiratzen ari duzun edo ez. Azkenean beharra hori da, ez, begiratua izatearena. Ba hori ez, afektibidade hori, behar hori, binkulo hori helduarekin, denok dugula binkuloa helduarekin, bai edo ez. Esaten dute bizitza osoa, nik esaten dut, baita gure figura, maite ditugun figurak hiltzen diranean ere be, oraindik binkula dugu, ez. Perdoan, binkulo hori oso importantea da, ez. Eta aurroiek egiten duten jolas guzti horiek, afektibidade edo, behar afektibo maitatua sentitzeko guzti horretan. Eta gero esan dugu bezala, ba, agresibidadea, bueno, hori pasade derrin da. Agresibidadea ere, importantea da, zen agresibidadea azkenean manejatzen bali madakigu, da esatea ez dut nahi, da esatea ez zait gustatzen, da esatea bai gustatzen zait, eta bai da nahi dut horrela. Orduan, ze importantea den, ahalmen hori garatzea. Eta garatzen da txiki-txikitatik, Ja, zero bi etapan, oso importantea da, ez? Garai horretan ondo kudeatzea hori, ba gero evoluzio horretan etapa desberdinak pasatzeko. Eta haserrearen indarra gero ikusiko dugula, Eta gure lukua bilatzaren garrantzia, Ni hau naiz, Eta hortik hasten dira harremanak, sanoak, Zen zenbat alditan eman dezakegu bestei gu gure burua zaindu gabe. Asko egiten dugu hori, ez da? Ordan, ematen da kalidade berdinean? Ez, asko ze kalidade honeagon ematen da, nire burua zaintzen dudanean, hortikan ematen dudanean, ez? Ba, bueno, ikasketa hori ere bai, psikomotrizidan egiten da, ez? Beti bat bai, eta bestea ez. Atzo ikusten genuen, adibidez oso bideo ona, atzoko atortzen zaik demora guztian, bazegon aur bat, hau, zailtasuna zituena oso mugitua zena, eta bazeukan neska bat, beti bere atzetik. Tarduan neska manejatzen zuen demora guztian. Eta momentu batean, ikusten za neska, hola zegoela eskua ematen, baina zegoen hola. Osa, ikusten zaion supertentza, ez? Eta, bueno, aztertu genuen ze esku hartza egin zuen irakasleak, eta bera komentatzen zuen, urbildu zela eta zentzioan eskari, gustora zaude? Eta besteak esan zuen, ez, borduan, ez, esaten du, ez duela zure, esaiozu, ez dut nahi. Tarduan, berak esan zuen ez du nahi, tarduan besteak zer sortu zitzaion, agresibidadea eta agresibidadearekin, izugarrizko frustrazioa, ez? Bueno, ba, frustrazio hori ere jaso behar da, ulertu behar da, eta ez da jaso behar, helduok ez dugu jun behar frustrazio hori jasotzera gure haserreatik, ez? Jun behar dugu ere bai ulerpenatik, Jaso, eta hori, ez? Bueno, hori errepikatu da aldi batzutan, eta egia da horrek lagundu diola aurroreri ere bai, bueno, berea duen energi guzti hori ere baretzen. Orduan, ze importantea dira bi indarra hauek edo bi pulsio hauek. Eta neska hori, ba, ikaste agresibidadea ateratzen, jolasten, esaten ez, Eta gero andereñoari izkutatuan esaten zion, eske esaten bai ezetz jotzen hau. Osea, pentsa dezagun batzutan ez gara konturatzen, baina ez badugu ongi behatzen, ba hor badago jolas horretan, bueno, lan gure esku hartzeak benetan indezaketen lana oso baliagarria da. Bueno, bukatu dugu lehenengo gaia. Zer modu zoazte? Ongi, interesgarria? Ea, eskertzen da, hola ni ere bai fikoa jasotzen dut eta ni ere motibatu iten naiz. Bueno, sartuko gara bigarren gaian? Venga, orduan orain berdin, talde berdinetan esnazteko,
irutzen zaizue indezakeguna da bigarren galdera dela. Zein emozioa saltzen dira edo ikusten dira, bueno, egia esan hor, zuzendu behar dut, jolaz, bat psikomotrizidadean lehenengo bigarren mailan egiten duzuenok, eta gero besteak jolaz librean ere bai. Ados, pentsatu emozioak, zeintzuk ikusten dituzuen izendatu, eta alba dezue ikusi ze funtzia duten. Ta bestela gero nik aipatuko dut, baina ne baduzu hori ere bai, azten gara hortik. Ongi, bai. Ohar txiki bat, idatzi dezuena lehen eta orain idazten dezuena, gero irtetzenakoan mai gainean utzi mesedez goian. Orain igual ezin dugu danak jaso eta irakurri danak eta bar, baina interesa dugu jasotzeko, astu egin zaigu esatea, gero irtetzerakoan deskansoan. Idatzi baduzu zerbait, hemen naiz hemen azaldu edo ez azaldu, utzi mai gainean mesedez. Egoa jasoko ditut nik hori bitartean. Bai, bai. Bueno, emango diogu orduan, bai, ea nor nahi duzue komentatu. Lehen bezala, bueno, lehen, gero irei... Bai, barkatu, lasai, badago denbora, ez dago, lasai. Hartu denbora, eta... Ea, norbaitek nahi du komentatu, itzez? Esan duzuena igual beste batzu, beste talde batzu lehen nahi zenutenak hitz egin eta ez diguna eman denbora igual. Ez den horbaitek nahi dokumentatu? Bai edo ez. Bueno, ba jasoko ditut. Idatzi datzi duzu ez, da? Guri paseta jakuna da, ez dakigu zelan idatzi, bueno, pues, gauza batzuk asko hobeto onartzen ditugula, beste batzuk baino, ez? Pues, adibidez, mina, tristura, eta pues, hori ondo eta ba, baina gero, pues, edo zeluak, edo enbirixak, edo hori ez dugu onartzen, eta bueno, pues, zilegitasunak entzen diogu. Orduan, ez dakigu zelan idatzi... Ni animatzen zaituzte, te nahi dunak esatera, eh? Apa, bai, egunon. Beitu, bai, guk komentatu dugu hemen taldean, bueno, emozioen inguruan eta, ba hori, garrantzitsua dela, bai, emozioak bizitzea, nolabait, edo eurek identifikatzea emozioak, atsegin eta ez atseginak bezala, eta ez onak edo txarrak bezala. Eta, bueno, ba, plazerra eta bizitza oso ondo dagoela, baina frustrazio eta beste emozio edo beste goera batzuk ere bizi behar dituztela, eta eurak kudeatzen ikasi behar dutela. Hori da purtxo bat, oran labur bilduz, taldean komentatutakoa. Egunon, guk berak esan du nahi gehitzeko, batez ere, banandu dugu, hasten dienetik bukatzen dienean, nolabait, sozializazio prozesu bat oizitzen dutela, eta pixkat koibitzen edo ikasten dutela umeek, hasieran oso muturreko emozioak diedanak, oso instintibok edo, eta gero ba, erregulatzen ikasten dutela, prozesu bat bizitzen dutela eta erregulatzen ikasten dutela. Eta erregulatzen laguntzeakon batez ere umea sentitu behar dela ulertua. Osea, asarre daunen esan, badakita asarre zaudela. Eta horri eman dio garantzia. Eta gero hemendik oantxe entzun dut komentario bat oso garantzitsu dena. Umei bakarrik ez gurasoi ere igual erakutsi behar giniekela erregulazio hori edo. Eta gu ere, irakasle batzuk ere ikasi beharko genuke batzutan gureak ere bai, ez?
Oso ongi. Beste norbait? Paperen bat? Oso ondo. Ba, igual beste lasuen artean. Vale, ongi. Eskerrik asko. Bo, nik uste bi ekarpen horiek ja ematen dutela, ez? Pixka bat markoa zein den, eh? Gelan ikusten ez den, ikusten, gelan ikusten ez dena, eta ikasleek beretzako izaera, harremanak eta emozioak. Hori ere oso importantea, gelan ikusten ez dena, ikusten da ere bai, eta emozioak ere bai beste modu batean bideratzen dira. Eta gelan ere bai askotan emozioak zeiten ditugu. Konstientea gara edo gelan gaudenean marko zuzendu bat dagoenean, eh? Zen gelan egon daitezke marko ez zuzendu edo hain zuzenduago batean. Gero ze gertatzen da. Gelan askotan zer egiten dugu emozioak. Bueno, orain sartuko naiz horrekin, eh? Baina igual gorde, ez? Eta psikomotrizia de gelan edo jolas librean zer egiten dira. Atera, ez da? Hori da. Posa, haserrea, beldurra, lotxa, tristura eta arduritasuna. Haserrea, frustrazioa, posa, tristura, segurtasuna, ezintasuna, beldurra eta ausardia. Emozioak plazerra, bueno, antzekoa dira, eh? Frustrazioa, ezagutu, kudeatu, ikaste, kudeatzen ikasi. Emozioak ez dira esonak, estxarrak, atseginak, desatseginak dira. Intentsidadean, handia edo baxuagoan. Guk ere, lasaitasunatik eta empatiatik hurbildu behar gara. Ezetza jasotzea ez duen ume baten, nekez kudeatu ahal izango dute frustrazioa egoera bat aurrerago. Zein muturretako emozioak lantzen dira. Psikomotrizidadeen bidez, sozializatzen ikasten dute, haserrea, frustrazioa, asko ikasten da, inseguridadea eta beldurrak. Bueno, argi geratu da gutxi gora bera, ez? Eskerrik asko, eh? Bueno, ba, esan duzuen bezala, dena, esan duzuena dena esan da dago, eh? Baina, bueno, azkarretarin, pixkatnik ere laburpen txiki bat ingo dut. Bueno, pues emozioak zer dira? Ba, bueno, emozioak sentimenduak, ez geraziko pixka bat desberdintzen, baina, bueno, hori da. Pues zeintzu dira, ba, esan dituzuen guztiak. Bai, bota. Esan ditugu emozioetan, askoz gehiago zeren desatxegin no negatibo... Argi dagoena da, desberdintasuna noretzako importanteana da, desatxeginak badira ere badute bere funtzioa adaptatiboa eta denak dira onak. Gero gure baitan dago, emozio positiboan bizitzea edo ez bizitzea emozio positiboetan. Gero hori da pixka konklusio baina horretzen naiz. Ez lasai, lasai, baina importantea da, zeren nahi du konturatzea. Neri adibidez onera berandu iristeak, torren daiteke onera berandu eta torren daiteke haserre, eta frustratuta, eta pasatu naiteke hemen ordu erdi bat, azerre eta frustratuta. Berando etorri naz, zen kotxezak izer, bera. Edo, nire baitan dago, esatea, bueno, horrela da, onartuko dut, eta arduan, nire frustrazioari esaten diot, ezin da. Jazta, oza, nire baitan dago, indar gehiago ematea, nire bizitzaren emozioa positiboi, edo ez, zakita erantzuten dizun pixka bat hori. Aurrekin gertatzen dasko, badira hor batzuk, kentzen diote zapi bat, eta esaten diote, kendu dute zapi bat, hartzen dut beste bat. Bai, edo ez. Eta badirar batzuk kendetzen diote zapi bat, eta gontaitezke negarrez ordu bat zapi bat kendu diotelako. Bai, edo ez. Ordan, ze importantea da frustrazioa bizitzen ikastea, zeren frustrazioa gainitzen baduzu azkar, zure bizipoza segituen jarri dezakezu beste nun baiten, ez? Eta bai egia da gizarte honetan gehienok bizigar askotan emozio negatibotan. Eta emozio negatiboak sartzen zaizkigu, eta on gaitezke demora pilo bat. Eta gure baitan dago, hori da regulazio emozionala, eh? Horretik handa funtzeskoa konturatza emozio guztia direla baliotsuak. Desatxeginenak ere dira baliotsuak, ez? Eta hori bizitzen balima dugu, ba, ikasten dugu regulatzen eta ikasten dugu emozio positibotiboetan egotean. Eta gure baitan dago. Nere baitan dago gaur esatea, posa ematen hau zerbait egingo dut.
Edo nere desioa bilatuko ditut. Gertatzen dana ez, hola gizarteak hori bideratzen digu. Ez, ez, lana, estresa, no sé, bueno, perdón, gure baitan dago ere bai, ez? Eskerrik asko. importantea da hori, ez? Leno pentsatzen genuen, zaudela ezagutzaren menpe, edo kognizioaren menpe, eta leno esaten genuen, nik haserrea kontrolatuko dut, eta orain konturatu gara haserrea indar badela, eta jakin behar degula nola bideratu. Nola bideratu modu inteligente batean, haserre hori guretzako baliagarria izateko. Ere dira moldakorrak. Osea, azkenean emozioak bizitzen ditugu, espezie bezala ditugu, ba, belaunaniz, belenaldi, baliagarriak izan direlako. Eta azkenean, badaukate funtzio bat denak, orokorrak dirala moldagarriak ingurunera. Eta sozialak, batzu dira gehiago, beste bat baino, gero ikusiko dugu. Baina ez bagenun beldura izango prehistorian lehoiei, ba igual ez ginatek egongo hemen espezie bezala. Ez baginen haserretu ondokoei kendu zigutenean zerbait, ba ez genuke defendatuko gore lekua. Ez bagenun inbidia izango, ba, eta bide txorua dela, suaren inbidia izango, pues igual ez genuke sua lortuko eta ez genuke garapena egingo. Azkenean denak badute funtzio bat. Gero, espontaneoa dira, hau ere oso importantea da. Orain, txaranga bat zartzen bali mademendik, zer sentituko duzu? Atzu poza, ke guai, txapa, utziko de. Ez da atzuk azer, jo, superinteresgarria zen, eta, ez da atzuk esango dute, frustratuko dira. Ez da atzuk, ulertzen, importantea da, espontaneoa dira, zu gaur esan dezakezu, etxaretela zerrutuko, baina zerbaiten aurrean sortuko zaizue. Eta ere importantea da ez dugula denok berdin bizitzen. Ekintza, estimulo baten aurrean, erantzunak denenak pos, desberdina dira. Eta horregatikan dute esan nahi subjetiboa, pixka bat. Denak ez dugu berdin sentitzen. Horregatikan importantea da guk estimuloetan aurrean gure baitan dago ere emozio positiboa bizitzea. Eta gero ere bai importantea da aurpegi eta espresio korporalekin badatoz. Eta hau importantea da hein handi batean ikusten badugu lehen gaunean ikusten genuen bideo bat superpolitare bai. Aur dena jolasten eta zegoan eska bat horrelako bloke horietako eskaileretako batean. Eta zegoan eskailean goian eserita eta hola. Osea, baina zeukan espresio bat ezin dena genuela oso argi zer sentitzen zuen. Osea, hori haserre dago, frustratua dago, seguro, Importantea da, zen guri ere bai, behatzen bali madugu eta besten espresio korporalak sentitzen bali maditugu, ba segituan konexioa badago eta konexio horretan ulertu esakegu. Hola, adibide batzuk oso gainetik. Gero nola lagundu esan dezuen bezala, zein da regulazioaren, hau da, ordena. Badakigu beti ez dela, baina ustez oso importantea da konsientzia hartzearena horrena. Lehendabizi, konsientzia hartua, zerrenago, tristenago. Urrengoa da, ulertutan hartu, bai, tristenago, ba, Mikelek, zer jarri dut? Ba, normal hori da, ez? Pues, honengatik eta honengatik, ez? Tristenago, zeren nere panpinarik maiteena galdu egin zait. Eta hitzetan jartzea, ez? Jo, ba, tristenago nere panpin ederrena hil zaidalako. Eta gero santzer egin dezaket honekin. Pixka bat hori da regulazioa, Konsientzia hartu, ulertu, onartu, eta egin. Beti ezin dugu egin, adibidez, beti zenbait momentutan ezin ditugu ekintzak egin. Ni goizean ateratzen banaiz, goizeko gaur bezala zazpitan, onera etortzeko, eta nire mutilagunak, ez naulako agurtu, adibidez, ez naulako agurtu, eta nik haserretu naiz, baina momentu hortan ezin nuen egin, ez? Importantea da kontzientzia hartzea, ez, haserretu naiz honengatik eta honengatik, Igual momentuan ezin dut joan ezan aizu ezait gustatu hau, ez? Baina bai da importantea kontzientzia hartzea. Kontzientzia hartzeak ja erregulatzen dit. Eta gero ekintza etorriko da nik aldu danean edo ezin dudan edo ez dator. Baina importantea da prozesu hori. Importantea galdera hori bai. Emozioak kontrolatu behar dira? Bai, ez, bai. Erregulatu, ez? Da txuleta gor. Ez importantea da, Zer ezberdintasuna da terminologia kontua, baina zer ezberdintasuna dago kontrolatu eta erregulatuaren artean. Bueno, kontrolatu gehiago da, emozioa gorde, ez hartu kontzientzia. Erregulatzea litzateke ulertu, onartu eta hortikan. Bai. Kontrolatzen dugunean zer gertatzen da?
aurrek adibidez, ez? Gordetzen dugu, eta gero, estanda, Eta nun ateratzen dira emozio horiek, konfiantza gehien dugun pertsonekin. Importantea da, konturatzea horretaz. Aurrei segertatzen zaie, gauza bera, ere bai. Eta importantea da, psikomotrizia gelan ere hau asko gertatzen da. Aur bat, erortzen da, hartzen du min txiki-txiki bat, hola? Eta baten azten da negarrez, eta atortzen da, eta azten zea jasotzen, eta azten da negar. Bueno, batzutan ere hori da, ez nik esaten dudala, mago baten txapela bezala ateratzen duzula zapi bat, eta zazpi horretan dago beste bat, eta dago beste bat, eta dago beste bat, eta dago beste bat, ez? Bueno, importantea da batzutan, asko kontrolatzen dugunean ere horrela ateratzen dela, Eta segertatzen da ere bai kontrolatzen dugunean, ba, gaixotasunak sortzen zaizkigu. Tripako minak, buruko minak, zenbat har daude tripako minekin, buruko minekin, Eta ez dakigu segertatzen dan, eta askotan badago zailtasun bat adierazteko zer sentitzen duten. Eta askotan ez dira konstientea ere bai, zer den gertatzen ari zaiena, Baina gu badakigu, ba, badira horre emozio batzuk, ba, igual, estankatua daudela barruan, Edo estankatuta daudela gorputzean, Eta, bueno, oso importante horiek konstientzia hartuta, Eta diez, bueno, horretarako ere bai, marrazkiak, eskenieretzako da oso tresna ona, Aurrak askotan ez dakite zer sentitzen duten, baina esaten diezu marrazki batean, azaldu zazu zer sentitzen duzun, eta, bueno, pues, azaltzen duten, Ni behin goratzen naiz, horrelako aur bateria, bezan nio, ni dotekin hasi naiz, ja, konfiantza daukat, eta margotuzun, dena beltza, eta gero momentu batean, margotuzun, gauz bat, laranja eta argia. Eta ni, hola sentitzen zera, bai, eta hau zer da, eta hau zer da, eta zelzen txerri bat. Eta, bai, txerri bat da, eta hui hori. Eta gero hitz egiten zen, eskeneri jangelan deitzen haute txerria. Eta egiten haute, eta hortik adatera zan, pixka bat, pues, bueno, bera bizitzen zuela jangela, ba, oso momentu, pues, azerre, desatxe eginan, gauza gehiago zeuden, Baina zaizu marrazki batean txerria, txerritikan neri deitzen haute, eta horrek zaiten hau azerretu, Bueno, pues, importantea da hori, Batzutan gorde egiten dirala. Bai. Bai, hori da. Barkatu, ez dute... Bere sentimenduekin zer egin dezaketen galdetu, ez? Ez kegin naiz pasa, horren konturatu naiz egin naizela pasa. Ez? Hau zan lehenengoa. Zer egin dezakezun pixka bat, ez? Da, bueno, zer egin dezakezu konsientzia hartzen duzunean, adieza, zerrenago, ez? Zergatik, ba, Mikelek mine egin dialako, ez? Ba, hori gelditu eta zer egiten dut, ba, noa esatera. Osa, pixka konsientzia hartu eta gero ekintza, ez? Pixka bat, nundikan joan. Adierazi edo egin. Hombre, psikomotrizitate gela batean, askotan ez da hori, ez da prozesu hori ematen. Ezen da joan, ez? Azerrearen instintiboan joan eta hartu, ez? Pixka bada, nik, ezker irutzen zait, importantea dela, ez bakarrikan konsientzia ulertuta hori, ez? Osa, zer egin dezakedan honekin? Osa, zein da modu inteligentean ere azerre hau kudeatzeko? Bizkat, jo dezaket edo galdetu dezaket zer egin. Bueno, ez dakit, Gutxo era. Sentitzen dudanarekin zer egin dezaket ohartzea. Bueno, eta nola lagundu? Ba, askotan, bueno, konsientzia ematen, ez? Hori da, gu nola regulatzen dugu. Eta gu nola lagundu zailtasunetan, pues, konsientzia, ez, ematen. Triste zaude, edo aserre zaude, Oso triste dagoen pertsona bateri, oso aserre dagoen pertsona bateri izaten suposik zaude, eta zaitzu, ez, nago aserre, Importante hori, ez? Ulertu eta onartu, ez? Bueno, batzutan ezin balimadu, guk ere hitzetan jarri, ez? Hemen importantea da, empatia eta konexioa, ez? Pixka bat egotea konexio hori sentimendu horretan, ez? Balima dugu pertsona bat sentimendua duela edo momentu batean dagoela, emozio batean sartuta, gure konexioak, gure empatiak laguntzen dio berari ere bai, Ulertu eta onartu, eta entzun, zer sentitu duen edo zer ez duen sentitu. Eta berdin, bere sentimenduekin zer egin dezakeen galdetu, Eta horrekin zer egin dezakezu, pixkat, Azerre bat zaude, zein dezakezu zura azerrearekin. Jun zaitezketa pelota eskatu, o jun zaitezketa esan ez zaizula gustatu, Pixkatola. Aber, hau da, pixka formala nola regulatu emozioak, Gero beste modu batean egiten dira psikomotrizitatea.
Vale, eta gero pixka bat, bueno, importantzia eman empatiari, hori, ba, suposatzen dut badakizuela ja oso ondo, zer den, Baina nik nahi dut eman garrantzi asko ere bai konpasioari, errukiari, Empatia da pixka bat konexioa, eta errukia da pixka bat nik sentiarazten dit horrek ematen dit ekintzarako bidea, Eta nik uste guk psikomotrizidadean edo irakasle bezala gehienetan aurren emozioak sortzen dizkigute guri emozio bat. Beraien haserreak sortzen digute guri haserre, bera frustrazioak igual sortzen digute haserrea. Beraien tristurak sortzen digute igual inseguridadea. Importantea da, beraien emozioak guri sortzen digutela zerbait. Pues nik uste empatiatik sartzen bagera, iristen garela sentitzera konpasioa. Konpasioak enamaten digu esatera lagundu behar dut pertsonau. Ordan importantea da ere bai, bueno, hortikan sartzea pixkat, Eta aurren emozioak esaten duzu, esan duzuen guztia, ulertzen eta onartzen ditugun bezala eta konturatzen garenean guretzako erregulazioa zeona den, ba, aurrekin ere hortik, Nik usten ditudan gatazkasko sortzen diranak aurrekin, helduak eta aurren artean da, sartzen garelako gure emozioetatik. Eta normalean izaten da haserrea, edo beldurra ere izaten da askotan, Zain aur batzuekin, segun emozioak nola bideratzen dituzte, guri sortzen digu beldurra, Ordan ze importantea hortan kontzientzia hartzea, gure ulertzea ze gertatzen ari saion onartzea eta badi konpasio horrek eramaten digu laguntzeko almena. Gero hemen badaukat bideo bat, baina ez dakit denbora emango digun, ez dakit nola gabiltzan. Bueno, igual ikusi duzu ez simpatia, empatia, igual oso entzuna da, ez? Ez, YouTubeen. Ezke baitut batzuk ikusi duzu horrela orokorrean? Ez, barduan jarriko duz, merezi du. Bai, soinua dauka bai. Bueno, pues, ¿qué es la empatía y por qué es tan diferente a la simpatía? La empatía te lleva a la conexión. La simpatía te empuja a la desconexión. Sobre la empatía nos habla Teresa Weisman, enfermera escolar que estudió profesiones muy diferentes entre sí, donde la empatía era relevante. Y propuso cuatro atributos a la misma. Tener perspectiva, la habilidad de tomar la perspectiva de otra persona o reconocerla como la verdad de esa persona. No emitir un juicio de valor, no es fácil con lo que disfrutamos haciéndolo. Reconocer las emociones en otras personas y luego comunicárselo. Empatía es ser sensible a otras personas. Siempre pienso en la empatía como una especie de lugar sagrado donde hay alguien en un agujero profundo y grita desde el fondo diciendo «Estoy atrapada, está oscuro, estoy abrumada». Y de repente miramos hacia abajo y decimos «¡Ey!» y descendemos. Sé lo que es estar aquí abajo y no estás sola. La simpatía es... ¡Qué mal, ¿no? ¿Quieres un sándwich? La empatía es una elección, y es una elección que te hace vulnerable, porque para conectar contigo, tengo que conectar con algo en mí mismo que reconoce ese sentimiento. Rara vez se ocurre, una respuesta empática empieza con un... ¿Al menos? Sí, y lo hacemos todo el tiempo porque, ¿sabéis qué? Alguien compartió algo con nosotros que es increíblemente doloroso e intentamos rodearlo con plata. No creo que exista esa expresión, pero yo la uso igualmente. Así que trazamos esa línea de plata alrededor y... Tuve un aborto espontáneo. Oh, al menos te puedes quedar preñada. Creo que mi matrimonio se está derrumbando. Al menos estás casada. A John quieren echarlo de la escuela. Al menos Sara es una estudiante de 10. Una de las cosas que hacemos a veces frente a conversaciones difíciles es tratar de mejorar las cosas. Si comparto algo contigo que es muy difícil, prefiero que me digas. Realmente no sé qué decir, pero me alegra que me lo hayas contado. Porque la verdad es que es raro que una respuesta pueda hacernos sentir mejor. Pero lo que sí nos hace sentir mejor es la conexión. Gracias por ver. Ireki behar honbeste datekin, baina, bueno, pixkat ikusi duzue. Bueno, ze irutze zain zue?
Neri, ikusi dut igual logei aldiz bideo hau, eta ikusten duan bakoitzan beti zerbait berria dago. Bueno, importantea, ez? Konexio hori eta nundikan joan, eh? Eta konturatzea ere bai, beraien emozioa guri zer sortea azten diguten, eh? Eta kontzientzia hartzea hortaz. Hm? Bale. Bueno, honekin batera, pixka bat, hemen daude... Emozio pilo bat, eh? Bale, aipatu dituzuenak, eh? Nik aipatu nahi ditut batzere lehen hezkuntzan importantea direlako, kulpa lotxa eta harrotasuna, eh? Zen, horiek dira emozio sozio-moralak. Eta orokorean laguntzen dute pixka bat harremanetan, eta laguntzen dute ere arauak pixka bat eramaten. Kulpa zer da? Bueno, baituzu pilo bat hor, eh? Gero nahi baduzue baten bat, itzengo dugu, ez? Kulpa zer da? Sentitzen dugun hori zerbait gaizki egin dugunean. Eta baliagarria da kulpa emozioa? Bai, oso baliagarria da kudeatzen badugu modu inteligentean. Gertatzen da gure gizartean kulpa bideratu dugu nun gaizki egin duzu i fustigate amiga. O fustigate amigo, gazetxo mal. Importantea da konturatzea kulpa dela guk sentitzen dugun hori zerbait gaizki egin dugunean. Eta kulpa behar da bideratu beti arduratik. Arduratu behar gara. Zer da egin dudana? Benetan, barduan jur eta arduratu. Bai eta galdetu. Hau sentitzen dut lagun batek gaur adibidez ez dit agurtu. Eta gure joera da, esan beharrean, gure segurtasunatik, esan behar, ba esan konturatuko. Pues zer bideratu ezakegu kulpa? Ai, zerbait egin diot. Tarduan hor, normalean fustigatzen gara. Hori ez da biderapen positiboa, baina biderapen positiboa badu, ui, zer gertatu da, arraro ikusi diot. Deitzen diot, eta hitz egiten dut, eta igual ez da ezer, argitzen dut, eta gainera gure harremana sendotzen da, konfiantza badugulako. Aurrek gauza gaizki egiten dituzte, helduok gauza gaizki egiten ditugu, konfunditzen gara, zenbat aldiz konfunditzen gara egunean. Honi, milioik aldiz, nahiz hain jakintxua konpontzeitua da inaskar ez dela inor konturatzen. Importantea da, konturatzea, arduratzen garen momentuan, hori pasatu egiten da, eta emozioa ateratzen da azkar. Badira aur asko zer rola hartzen dute, gaiztoaren rola hartzen dute, bai edo ez. Aur horiek, ze emozioan daude, zartuak. Naiz eta batzutan paso egiten dutela, zaten dute, jo paso, ez paso, paso, paso. Daude kulpan zartuta, zergatik handa de kulpan. Ez dutelako, sentitzen gaizkin dutela, arduratu eta konpondu. Konpontze hori da, beraiei laguntzen diena hortikan ateratzen. Da, askatzailea da, superliberatzailea. Eta askotan ez dakiten nola konpondu, eta behar gara izan gu ematen dizkeguna pauta batzu. Hasieran igual dira ardura txikiak, baina gero egin behar dira handiagoak ere bai, ez? Norbait erimina egin diozu, nola konpondu esakezu. Pues igual marrazki bat egin ez, edo igual begira laguntzen diozu gero ez dakiz zer egiten. Hori da, dugun zailtasunen handiena, ez dauzkagula ideiak nola konpondu eta nola erreparatu egiten ditugun kalteak. Baina da importante konturatzea egiten ditugun kalteak erreparatzearena. Kulpa da oso importantea. Lotxa, ez da bat ere emozioa txegina, baina lotxak zer esaten digu ere bai. Esaten digu, ez gaudela prestatuak eskatu digutena egiteko. Eta benetan errespetatuko nuke gure lotxak, egingo genituzke gauzak nahi ditugunean. Tarduan egingo genituzke gero eta gehiago. Gertzen da, lotxarekin zer egiten dugu, lotxa oso gaizki regulatua da gizartean, eta oso gaizki regulatu izan da, gure hezkuntzan. Ze, lotxa duzu, ala, lehenengo erdian. Ola bideratu dugu egin handi batean, eta lotxa erregulatzea nola erregulatu beharko litzateke. Lotxa duzu, normala da, baina hau ere gainditu behar da. Lotxak ere badauka limite puntu bat. Gaindituko dugu, zu nahi duzun bezala, eta zu nahi duzun bidea eramanez. Baina gainditu egin behar da. Gainditu egin behar da. Zenez badugu gainditzen ere, lotxan estankatzen gara, eta gero zer da, ze lotxatia den. Ni ditut gurasoak eta pertsenak etortzen dira, eske zoita mergozoz, ayudame. Eta da, bideratu delako hori. Eta bideratu da, errespetu gabe. Osa, normalean lotxa, sentitzen dutenean pertsona, lotxa sartuta bezala, ja, izaren esaugarri batean, ez dala inoiz hartu behar emozio bat izaeraren esaugarri baten bezala, hor sartzen duzunean, da benetan ez duzulako prozesu egoki bat egin erregulazio horretan. Ulertzen da. Eta hurrengoa da harrotasuna. Da, begiratzea,
ondoan dugun hori, aurrean dugun horreri, sentitzen, egiten duen guzti hori, begiratzen dugula, eta baliotsua dela. Eta ez da esaten duguna, tipiko, ze ondo, ze ondo, zeren ere badugu gizartean ohitura bat denari esatea ze ondo, ez? Baina bai da importante gure deskribatzea aurrean dugun aurroreri egin duen hori, ze balioa eman digun. Egin duen hori, egiten duen hori, benetan balioa badu, zeren batzutan baloratzen dugu ere baloratzegatik eta arduan arrotasuna ez da sentitzen. Baina arrotasuna ere oso importantea da. Psikomotrizidadean adibidez kulpa agertzen da asko bideratu arduraren bidez, bota dut etxea, berea zen zein dezakegu. Lagunduko dugu konpontzen, bai? Lotxa ere bai, bueno, ze gertatzen da hor, bueno, aber goazen ikustera, konfidantza binkulua eta hortikan zure pausak, eta arrotasuna ere aurrak egiten duten guztia baloratzen dugu momentuan beraiek ere sentitzen dira hor baliotsu. Autoestima hein handi batean nola eraikitzen da, helduaren begiradaren bitartez, ez? Orduan, horiek bai, ulertzen dira. Eta gero, importantea dira ere bai, nik uste dut, inbidia eta zelosia lehena aipatzen duzuten bezala, ez? Ze emozioak importantea dira, eta ze kutsu txarra duten, ez? Jelosia, adibidez. Bueno, diferentzia jelosia eta inbidian artean, nik desberdintzen dut, jelosia da, nere lekua kentzen didatenean, nik sentitzen dudan hori, aur batek, jaio berri baten aurrean zer sentitzen du? Jeloz dago, zergatik, zen etortzen da pertsona berri bat, eta nire inseguria sortzen dit, esaten dit, hau zer sortiko dut. Eta jelosia horrek eramaten dit pixka bat, bat ontarek eriak egitera, esakizzer, arreta jarri ditzaten nigan. Eta eskerrak egin handi batean horrela dela, zen batzutan gurasoak ere txikiekin begiratu jarriko gineateke hor, eta besteaz igual desarduratuko ginen. Orduan, beraiek sentitzen dutenean hori, importantea da, ez? Orduan, zein da erregulazio inteligentea? Ba, esatea, ulertzen zaitut, jeloz haude, baina eskatu behar duzu, zer nahi duzu. Eta zer etzaizun gustatzen. Eta hori ere bai, hor dago afirmazioa, eta horren atzeren dago alduntzea ere bai. Esatea, nik hau nahi dut, nik hau behar dut. Ze gaitasun importantea den esatea zer behar dugun. Eta inbidia izan izateke gehiago, ez? Aur batzuk zenbat inbidia dute ikusten dutelako, beste aur batzuk gai direla gauzak egiteko, eta beste gauz batzuk egiteko, ez. Eta, bueno, esan beharrean, inbidia, te fastidies. No puedes hacer, te fastidies, que puedes encajar la frustración, ere importantea da, Baina enbidian atzean dago, marrazki hori gustatzen zer duzu enbidia, bere marrazkiaz? No, saiatu, ez duzu egingo bera bezala, baina zuk ere indezakezu zure moduan, Tarduan hor ere esfortzu batekin, enbidiak ematen dizkigu pista asko, eta guri ere bai, zuei enbidia eman dezakezuke pertsona batek egiten duen hori, eta indezakegu horrengatik burrukatu, baina egiten duguna da, guztiz kontrakoa. Pertsona horrek enbidia ematen digu egiten duen hori, eta onartu beharrean, eta esatean, nola posten nahoen zuk hori izatean, ni ere nahi nuke, eta burrukatuko dut, zer egiten dugu? Eres, este no vale para nada, porque eso es una chorrada, en esto será muy bueno, pero además no es. Nola ibet, egiten dugu, zer negatibizatu hori, ez? Eta aurrek ere bai, hau ez dute bideratzen, modu positiboan, zen guk ere ez diogu erakusten, modu positiboan bideratzen, ez? Bueno, horrela oso gainetik, ez? Baina oso importantea da. Psikomotrizidadean adibidez, inbidia asko agertzen da. Aur bat egiten du etxe bat, eta igual beste batzuk inbidia dute, eta esan beharrean nahi dut hori, zeiten dute askotan. Bestaena suntzitu, eta igual horren atzean dago, berak nahi duela da gauz bat berdina. Eta hori horrela behatzen badugu, esaten aligu, nahi zuzu beste bat? Zurea, zure moduan. Hori importantea da, inbidiarekin, da esatea, zuk egingo duzu zurea, zure moduan. Ezin duzu egin berea bere moduan, bera bera delako. Orduan, bueno, horiek ere kudeak eta hori ere importantea. Horrela gainetik, ze, bueno, gero igual bukaeran, ikusten baduzu beste baten bat, begiratuko dugu, baina, bueno, igual dira berrienak. Besteak azer, ea beldurra eta hoie denak nolabait, ez, ja... Bale, ni nahi dut bi jarri importante hauek ere bai, zen hauek nik uste genero berdintasuneakin edo eskidetzen ari garenean, psikomotrizidadean digala funtsezkoak, eta da lehen aipatu dan adibida hori ere bai. Zenbat pertsona, ez dut esango neska du mutil, baina gero aztertuko duean nesketan gertatzen den gehiago mutil baino, kentzen diote zerbait eta triste jartzen da. Eta kentzen baiote zerbait nola jarri beharko ginateke? Aserre, importante, aserrea da, bizi indar bat, da esatea ez dut nahi, ez da gustatzen. Norbaite jotzen bali madit, zegon behar du, triste edo aserre?
haserre, eh? Zena zerretzen banaiz, seguraski igual urrengoan ez zait hurbilduko, eh? Orduan haserrearen erregulazio oso importantea da eta haserrea bizitzea noibaitek mine emiten didanean edo enbaditzen didanean oso importantea da, eh? Bere funtzioa da afirmazioa, asertibitatea eta hor. Eta gero bestaldean egongo litzateke frustrazioa, eh? Frustrazioa zer da? Enkajatzea beti ezin dela nahi duzuna. Eta batzutan ezin dela. Frustrazioak ditu bi alde, zen adibidez, ni aur bat nahi badu salto egin espalderetatik eta ezin du eta frustratzen da, ze esango diogu? Hala bai, frustratu zaitez, esto no es lo tuyo. Ez? Ez, kasu horretan frustrazio ez du zentzurik, ez? Kasu horretan beharko du landu esfortzu almena. Eta mama horko jau segurtasuna eta esfortzu almena. Zer, nork lortzen du, egiten duenak lortzen du. Eta saiatzen denak lortzen du. Lema hori eroso importantea da, frustrazio, oza, esfortzu almen txikia dutenak eta segituan denengatik frustratzen direla. Zer horrelako hor batzuk ere badira, ez? Hoiengatik eta hoiei ere muga jarri gartzaizkie. Eh? Inbarituzu iru, inbarituzu lau, inbarituzu bost. Errespetuz, baina bestela ez dute frustrazio hori gainditzen, segituan frustratu egiten dira. Eh? Baina gero badago frustrazio bat, adiez, atzoko adibide horretan ikusten genuna, esaten zuen neska hori ez, berak nahi zuen berarekin jolastu, eta hartu zuen, botazion koltsonetan, eta jarri zan bere gainean. Eta esan zuen, ez, zunerekin jolastuko zara. Eta besteak esaten zuen, ez du nahi. Orduan, importantea ez, kasu horretan ez, minak ez, berak ez du nahi. Eta hor, frustrazioa esan behar zuen, ez ezin da. Eta hori, enkajatzen duzunean edo erregulatzen duzunean, ahalmen bat lortzen duzu. Dala, konturatzea beti ezin dela. Eta esaten genuna lehen ez, nire bizitzaren emozio positiboetan bizitzeko frustrazioa momentu horietan gainditzea, bada ahalmen bat. Ulertzen da pixka bat? Orduan, saiakeraren balioa eta esfortzua, eta importantea, frustrazioan importantea. Zen atzo adibidez, adibide horretan hitz egiten ari direna, eske atero zitzaien hain ondo, zen, aia, bihar, hau kontatuko diet. Ari ginenean hori esaten, ez aurro honetan frustrazioa esan, eta hau zer ezagun egiten zaizu, hau, trasladatzen bali madugu hau, nera bezaroan zer da? Eta beste zeluak zitun, oza, azkenean ere bai nahi zun beraren zat, oza, nahi zun berarekin egotea, Bueno, pues, importantea konturatzea, harreman horiek ere bai txikitatikan alditu gula pixka bat jaso eta landu, modu emozionalean. Bueno, eta gero esaten genuen konklusioa hemen, ez? Niretzako importantea emozio positiboak egunerokotasunean zeran sortzea gure esku dago. Posa, interesa, kuriosidadea, onarpena, empatia, kuriosidadea, esperantza, gure buerako konfiantza, autonomia, horiek guk sortu ditzazkegu. Ni gaur esan dezaket. Hau egingo dut. Esan dezaket ere beldurtuko naiz eta joango naiz zinemara. Ulertzen zaite. Baina positiboan ere baitan daude horiek bidratzea. Eta jolas librea aurrarentzat zer da? Hori dena. Poza, bizia, almena, desioa, behar ditun gauzak hori aipatzea, Eta plazerra ere bai. Orduan, bueno, importantea da hori ere bai gure baitan. Bale, eta honekin batera beste haus bat atzo ez lengo ere bai aur bateri horrela dauka sindrome bat, sindrome bitxi bat, eta kostatzen zaio asko ikastea. Eta orduan egia da esfortzu almena handia duela, zen etxean kain asko ematen diote, eta bueno, ni ere bai pixka bat, bueno, pues nahi dugulako, ba, ere bai, eta berak nahi du, esfortzua, errespetua badagoela. Eta momentu edo zan nion, eta zu zer nahi duzu? Eta berak zan zian, jo, quiero ser libre. Eta nahi zan nion, bai, eta zer da hori? Jugar sin parar. Osa, ikusteko, azken finean, plazerra, desioa, aur batentzat, dela, pues, beretzako, igual, tresnarik edo momenturik ederrena, Bueno, eta azkeneko gaia, harin, zeren diatzen nahi naiz pixkat, hau dena eskidetzan zer, ja esan dut, pixka bat. Eta honekin batera, komentatu pixkat, bon, hau badakizue, baina gaietik, eskidetza zer litzateke, neska eta mutiak elkar bizitzeko eskubide aukera, tratu, bete behar, itxaropen, baliabide, kargu, espazio, denbora, eskaera eta bar, berdinak izaten, ko helburu esku hartzeak, pixka dira eskidetza. Nik esaten duen esku hartzeak importanteak dira, baina importanteena da ere bai, guk helduok zer nola bizi dugun hau dena esku hartzeak egiteko. Vale. Ez da bakarrikan programak egitea, ez dakiz zer, da pixka bat beste zerbait, ez? Guk nola sartzen gara hor aurroiengan. Berdin begiratzen ditugun eskak eta berdin begiratzen ditugun mutilak.
Eta hoda azkeneko reflexio, ai, hemen ido. Azkeneko beste batez, a ber, nun nago. Hemen. Jo, bar, bueno, ba, galdera da. Bi minutotan hitz egiteko zuen artean, berdin, berdin eskuartzea berdin egiten dugun eskekin eta mutilekin. Ikusten duguna zer da pertsona, aurrean duguna ikusten dugun hori zer da pertsona, edo ikusten dugun hori lehen da bizi biratzen dugu egin eska mutilaren. Bai? Piskat esnatzeko eta... Eh? Bueno, demora badut, ez. Egin minutu izan ez dago dugu bihortan, baina, bueno, gupartzen badugu eta mar eta ala, ondo, gero, egin minutu aldera eta dut. Eh? Zer, baina, nola ematen ari ez demora. Vale, pues hau ingo dut horrela eta jazta. Ez, hau ingo dut horrela eta jazta. Ez ditut jarreko diakoak eta jazta. Bai. Ay, es que arranjado de la mano. Tienes carita de otra guambalita, ¿eh? Pista de la mano. Ya, es contura, tú ni, ni calcula tú a no en amabiter, ¿eh? Vale, claro, amabiter no hacen la de esta persona. Vale, pues seguimos de un motor en la talla esta. Ya igual es ni en jarribear, ¿verdad? Es contura tú. Fallo. Ja, ja, ez da eskonturatu, pentsatzen honek, da eskonturatu. Nor, sartu ze? Ah, ah beste gauz bat, ah, bai. Mati, hauek hartuko ditut. Beste hauekin egiteko komentatu dugu. Eh? Bueno, barkatuko didazue, baina aman komunean jarriko dugu ja. Zeren konturatu naiz, amabitan bukatu behar dugula, eta direla amabiak amar gutxi. Eta kriston beldurra nuen esan ez, jo, ni bi ordu ez naiz egongo, eta orain konturatzen nahi nez, 10 minuto falta direla, eta gauz asko geratu zaizkidala esan gabe. Baina, bueno, horrela, ez diogu igual ez basa iso importa, horrela, norbaitek zerbaiten esan nahi badu, esan dezala, eta gero ja indeten dut laburpen bat azkeneko puntuaren 15 minutukoa. Norbaitek nahi du zerbait esan, ondo legoke norbait zerbait esan nahiko balu. Ez baduzue nahi, ez da segertatzen. Zene badakizue, lotxa gainditzeko ere bai, respetatu behar da, bakoitzak bere ritmoa nahi duen edo ez duen nahi. Orduan ezin dut inor behartu. Bai edo ez. Nahi duk orma, iru, bi, bat. Hola, nahi zuzak.
eta kontzientza itzen garen einean, ba bideratuko dugu modu egokiago baten. Baina ez, eta ez ditugu berdin tratatzen eta ez dut zegoen emoten edo eskintzen espazio. Eta gu horren konsientzia hartu behar dugu ez hitzaile bezala. Ez nik uste importantea dela, eh? Nik ez hitzaile asko irakasle askokin nago eta asko esatetu, bai, dan esatet, behatu eta etorri. Ta, zergatik ez ditugu berdin tratatzen, inkonstienteki ditugulako hanbeste gauzak sartuta, eta gure jarreraren 80% inkonstientea da. Orduan, oso importantea da konturatzea hori, orduan, behintzat bederen zuk esan duzuna, kontzientzia hartzea, ez? Espazioa, denbora, eta erregulazio emozionala oso desberdina da. Neskei jasotzen ditugu modu batean eta mutilei beste modu batean. Eta igual gu ez, baina gizarteak erregulazio emozionala, lehen aipatzen genuna, oso neskei haserrea askoze gutxiago baimentzen zaie, eta mutilei frustrazio ere bai, askotan, indarra dela eta poderioa dela ere bai, ez dugongik jatzen. Horrek ez du esan nahi, pertsonak daudela lehenik, Nik uste beti buruan eduki behar dugula pertsona dela lehenik. Baina, bueno, nik uste eskertzen dizut, zen bestela debate batean pasatuko honen denbora asko, eta hala. Bueno, ba, honekin, askar harin, nik uste dut eskidetza lantzen dugunean psikomotrizidadean, puntu hauek eduki behar dira kontutan, Hola, bat, gorputzaren irudia eta gorputzaren sentsazioa, Daleku bat, nun gorputza mugitzen dugu, sentitzen dugu, Eta hemen, garrantzi asko ematen zaio gure gizarteren, gorputzaren itxurari, Orduan, importantzia da, bizitzea eta erakustea, gorputzaren funtzionamenduari eta plazerrari ematen darra. Mugimendua, esaten gure lehen ere tono bajoak, tono altuak, eta ni naizen bezala eta gustatzen naizen bezala. Lehen esaten zuen eska hori La de Libre, que es una maravilla, esantzean, ben esantzean, hitz egiten horla, eta esantzean, a ber, guaz egitea lema bat, eta esantzean, jo soy como soy, me gusta como soy. Pixka bat hori da, nire gorputza izatea ni naizenaren iturri. Gorputza zaindu behar da gorputza? Bai, importantea da, konturatzea, noren ardura da gorputzaren zaintza. Norberarena eta aurrarena ere bai, eta oso importante konturatzea bere ardura dela. Bera jaten duena hori dela. Baina gorputzaren batea garrantzia, gu garelako barnean daukagun hori. Eta ez itxurarian beste, baizikan eta funtzioari. Zertako nahi du itxu batek begi polit batzuk. Eta gero ere bai, onarpenean, badira zailtasun batzuk ere bai, gorputza igual gondea itezke gabezi batzuk, eta ze importante da, horren onarpena, eta zailtasun batek beti irekitzen dizkizu beste almen batzuk. Ni bali madaukat zailtasuna belarri batean, segurazki nire usaimena gehiago garatu dut, edo ukimena gehiago garatu dut. Orduan importantea hori onartzea eta irudia, eta psikomotrizidadean gorputza dago presente denbora guztian. Zen gorputzak itzen duitzegin. Gero identitatea da nortasun seksuala. Esaten genuen mugimendua aukipena gorputzaren funtzionamendua. Hau, diapoak nahi baezu ere pasako izkizuet eta nahi dituenak ere behiratu. Igual akatsak dituzte zen ez diren borazko eman, usentzeko, baina. Eta gero nola lagundu psikomotzian, esaten mugimendu askea, garapen motor batetik bestetako etapak pasatzea, erronka ezberdinak jartzea, simbolikoki libreak baimentzea, medikua hori dena, jolasak hori dena ere bai, eta begirada positiboa, eta onarpena eta balorazioa. Gero, identitatean ere, hori badakigu, badala prozesu bat, baina importantea da konturatzea, identitatean ez dela hain importantea sexua eta generoa gehiengoak, generoa eta sexua elkarrekin bat datoz, baina badaude 1500-etik bat, nun ez da horrela. Orduan, ere bai, errespetatu eta akompainatu bakoitzak nola sentitzen duen prozesu hori. Prozesuak sentitu eta ere bai, akompainatu. Eta hemen eretzat importantea da, generoa, oza, sexua da nere identitate guztiaren zati bat.
importantea, ez? Ni oso arro nago, emakumean ez, eta oso arro nago. Eta nire identidadean oso importante izan da emakume izatea. Eta emakume izategatik bizitu behar izan dudan gauza honak eta esain honak. Baina da zati bat. Zen irakasle bezala ere bai, ba, nire identidadaren barnea dago eta prozesu bada. Eta horrek eman dizkit, nire gauzak, ulertzen, importantea da ere bai konturatzea dela zati bat. Importantea oso. Baina begiratzeko, honen helburua da, aurrean duguna begiratzeko beti pertsona bezala. Zen miratzen behar dugu pertsona bezala, lagunduko dugu garapen integral osoa ematen. Orduan, kontzientzia hartzea zuek esan duzunari eta hortika. Bale, ba, horrekin, eta niri hau gustatzen zait asko, ez? Lema bat aurrekin bezala, esatea neska izateko modu asko daude eta mutil izateko modu asko daude. Zen ni adibidez, transgenero kasurik ez ditut izan, baina izan ditut kasu asko, etorri zaizkidala guraso asko, oso kezkatuak, eta neska asko, esan ez nahi dutela mutila izan. Tazten zaren galdetzen, zergatik nahi zu mutila izan, jo, eske mutilak. Mutiak, jolaztute futbolera eta jendea juten da begiratzen. Zaten eske mutiak eta letzen desfilatzen, gara gure ingurun horreta. Edo mutiak, ez, letzen zera, edo altrarentziz, mutil asko igaldetu dio, zergatik nahi dute izan neska, jo, eske neska jolazten dute, oza, duan, askotan, hortikan juten gara, nahi dugu bestekoak izan, zen gu izatea garen bezalako ez gaituzte baimentzen. Tardan hori ere, nik uste etor arreta handia jarri behar dela pixkat, ez? Nizaz nahi zen bezala eta eskubia du izateko nolako nahi zen modu ontan. Orduan, emate indarra asko identitate horreri. Eta psikomotrizia gela, psikomotrizia gela da gozada bat. Amerikan aterako zate denok, esan ez, zin behar dela, psikomotrizia dela, Psikomotrizia erabiltzen dian materialak, erabiltzen den dena, ez dago bideratua. Adibidez, horregatik ez da jarri behar, psikomotrizaren gelan ez dira jarri behar printzesen kapak, eta ez dira jarri behar dira oial asko. Tardan, oialakin, oial, mota guztiako oialekin adibidez, aurrak esperimentatu dezakete, beraien identitate hori, eta jolastu dezakete. Zer nahi duten, nola jarri nahi duten, nik usitut gauzakain politak, mutila jantzita korrela oialekin, eta hoi, bueno, pues jolaz horietan, jolazten dute feminidade ateratzea, besteak ateratzea dute horan. Zer importantea, zen jolaz libreak honetarako aukera ematen du. Tarduan, kolore eta testurako tamainak, jolaz simbolikoa baimentzea da superimportantea, eta gu gara eredu, nik uste hori ere importantea dala ere, bai. Konturatzea gu kontzientzia hartu behar dugula, baina gu gara eredu. Nire etxean, beti idatzen bali madu aita familian joaten garenean, pues hori erakusten ari gara. Aldiz, batek joaten bada eta beste atortzen bada, nahiz eta gogaz esan batzutan nire egiten dut, unpoko pakebean, geni ere egiten dut. Osa, guk ere eredua gara, orduan gauz horietan eta eskuntzan tagelan ere bai. Bueno, genero rolak, lehen aipatu dugu pixka bat, zer diran, eta estereotipoak ere bai. Eta berdin tratatzen ditugu, pos nik uste esan duzuena, bueno, ez dugu laia, hau pasatu zekugu. Hemen badaude, bideo batzuk oso politak, ere nik uste begirat ikustea polita dela ere bai. Gai bakoitza kasu honetan dauka bideo bat, orduan ikusten dituzue, nik uste interesgarria dela. Eta gelan jartzeko zuek lehen eskuntzan ere bai. Eta gero, psikomotrizia nola lagandu, esaten duguna, ez? Material eta jantzi erosoak, plazerra mugimendua, askatasuna, eta relajazioa, izpilua oso importantea psikomotrizia den gelan, bai edo ez? Zenbat eta gehiago behiratu izpiluan, nire gorputza gehiago maitatzen dut. Zeren ikusten dut eta onartzen dut eta maitatzen dut. Igual horrela ez genuke izango dutugun zailtasun guztiak guk orain gure izpiluan begiratzeko. Zer izpiluan begiratzen gara esan ez, ai, que guapazo, ai. Que bien no tengo esto, y esto que bien tengo, y esto que bien tengo, ¿ves? Eskotan begiratzen gara modu karentzialean, ¿eh? Pixka ze falta zait, eta ze falta zait, zer ez dudan hori bezala, ¿eh? Orduan, importantea da, ja, txikitatik ere bai izpilua bizitzea, zerbait arrunta, normala, eta begiratu, eta nosun beso, que guapas, no sé. Eta horrekin ere bai, ¿eh? Izpiluak laguntzen du asko psikomotrizia den, zure eredua ere bai ulertzen, o sea, ezagutzen zure eredua ez gara ikusten ez dela. Eta importantea da hori ere bai, eskuartzeak. Bueno, ez beti da ez, nik ere hau jartzen duz, ebitzen zait oso importantea, eta hau da lehen aipatu genuna. Ni nahi badut bai, eta nahi badut ez. Eta agresibidade hori ere bai, eta indar hori ere atera behar da. Eta ez dakienak ezetza onartzen, horri ere bai zemaltzen ezin da. Ulertzen zaitut, amorrutik eze, konpasiotik, ulertzen zaitut, baina ezin da. Eta badakit oso gorra dela, eta badakit sufritzen duzula, baina ezin da, zein berak ez du nahi. Orduan, hori ere importantea da. Zati bat oso importantea hemen dago.
Eta nola lagundu psikomotrizea egelan, pues hori agresibidadea ikasten ongi bideratzen, eh? Zenbat eta txikiagoatik hasi agresibidadea jolasten, eta hori dena modu jolasean ateratzen, ikasten dugu ere bai, kudeatzen agresibidade hori. Eta elkar bizitza horretan, ba, gatazka dauden enean ez dut nahi, pues modu esitzaile batean ere bai bideratzen. Eta gorpaz, korputz kontaktu naturala ere bai, lehen osaten genuen azpilatxu hori, ba, hori ere da bai mentzen, Nire dut irudiak eta oso politak aurra sartzen dira batzutan, oe batean, eta sartzen dira hiru koltsoneta baten aurre gainean, eta sartzen dira hiru apegatuak eta tapatu egiten dira eta dode horrez, bueno, pues, beraien plazerra eta hori dena ere bai, ez, ba, bai mentzen, Eta gero ere anistasuna sartzen dut ere bai hemen, ez? Ze importantea den, ere ezitzea denok gara bakarrak eta errepikasinak eta sexu anistasuna, Naizen bezalako naiz eta gustatu dut nolakoa naizen. Denok gara ezberdinak, errepikasinak eta barrak. Onartu, ondoko agu bezain importantea dela empatiaren garrantzia eta konexioa. Eta gero ere bai, pues, eredu eman desberdinak, ez? Familia eredu desberdinak eta, Eta hor ere bai, pues, interbentzioak egin. Ikusten ditugunean, psikomozioan daudela jola simbolikoan, eta adibidez, daudela, hau askotan gertatzen zain niri ere bai. Azten dira etxeak egitean, eta hau, oza, grabatuta dut. Etxe, mutilek hartzen dute gelaren espazio erdila, eta egiten dute kriston etxea, eta neskak egiten dute horrelako etxe txiki, espazio txiki bat, eta hori. Eta gainera, jolaza da, hartzen dute mutilek, eta zein da jolaza. Jotean eskinena, Bueno, pues importantea esku hartzak egitea horrez. Bueno, igual zu sartu beraiekin, eta hartu, eta saiatu, eta bestela momentu batean esan, ez, ari zarete dena edukitzen, eta orain, behintzat, zerbait eman behar diozue. Bueno, esku hartzak egin ere, espazioan, importanteagoa da empoderatzea, Neskak jolaztea beraiekin, eta empoderatzea hor, Baina, bueno, horrelako interbentzioak egin daitezke asko. Edo nik usitut gauzak ere, ba maia jartzen, nani jarriko dut maia, eta zuk ezak izer, eta gizona joaten da lanera, eta etortzen da, eta tok, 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 sartzen zau, izer, joan da, hemen, Andriak ez dira joaten lanera, ez duzu nahi igual zerbait izan, bai, pues nahi dut izan, nire bai nahi izan, mediko, pues kontzaitez lanera, ni zainduko ez dute txea, edo aurra. Osa, ulertzen zezan eta guk ere eredu ezberdinak eman, ere bai gor, jolas hoietan ere bai, beraiekin sartzen garenean, ez gaude inposatzen. Beraien jolasaren parte errespetuz, zarantzari gabe, no dinamizando jo pakir juego venga mi lau, Aizekan beraien jolasetan ni bat izanez, egiten ditugun eskuartzeak ere importantea dira. Oan, eskuartzeak importantea dira antolatza, Nik uste, jolen saldu duzu materiala, esan dut, boa, ze interesgarren ni zerbe banekien, baina behatuko dut berriro dena. Baina ere bai, momentuan bizipen horietan guk eskuartze horiek oso baliatxoak dira. Zen hor daude emozioak eta da momentu horretan. Eta, pues, jazta, bukatu dut, mila esker zuen arreta eta horrengatik, eta haren galderak nahi baituzue, da momentu batean, pues, eta sentitzen dut, baina nahi nun, zutxatzen nire esango den borra, eta gero eskenean. Bueno, hori, pare bat galdera edo horrena nahi ba du baten batek. Ba, de bestela gero, bueno, kafea badugu, gero hemen ikan egongo naiz, norbaiten nahi badu ere bai, pues geliz, itzeiten dugu pixkat, norbaiten nahi badu zerbait. Bai, bota, bai, mikro. Txoko. Bai, bueno, eskerrik asko, lehen da bizi, baitzaldiagatik eta bueno, oso gustora entzun dugu. Ni ere psikomotrizista naiz, hemen daukagu psikomotrizista izango da beste bat, seguramente beste bat egongo da. Eta nik aprobetsatu nahi nun aukera hau, ja que Fernandok esan du grabatuta geratzen dela. Erreibindikazio txiki bat egiteko, ez? Bueno, oso denak ikusten dugu psikomotrizitatearen balore positibo guzti horiek, ze onuragarria dien eskolarako, eskola gehienetan lan egiten dugu horrela, ez? Batez ere aurrezkuntzan, baina falta zaigu, ez? Pausutxo hori, ez? Batez ere formakuntzaren ofizialtasunerantza pausutxoak ematea eta egiten dira, Batzuk bakit terreno saia dela eta gauza asko egin behar diela eta baita ere jaketxe honetan gauden ere bai, ez? Instituzioen errekonozimendu bat hori ikastetzetan izla da din, ez? Ez dakit, igual itorkizun baten errepetean agertuko zaigu psikomotristaren figura ere bai eskolan, eta bueno, gauza horietan egitea.
gainera koinzidituz aurten 50 urte egingo diela Bernard Akuturrier eta Ander Lapierre izeneko bisoro hasi ziela mundu honi forma ematen, ezta? Ba bueno, polita izango zan, pues Belgikan edo beste Europako beste herrialde batzutan egiten den bezala, pues ofizialtasunerant pausutxoak ematea, hori bakarrik izan. Oso gusta, eskerrik asko. Beste Nik uste formazioa dela oso importantea, gainera gaur egun, bueno, formazioak behar dira oso luzeak eta ordu askokoak eta ematen diranak ni garatu asko eman ditut, dira motzak. Ordan ni ohitura asko daukat, bueno, beintzat pista batzuk ematea horretarako, baina bueno, ni ere esan nahi dut utzi nahi dut ze importantea den ikastetxe bakoitzan figura bat izatea. Prebenituko genituzke arazo pilo bat eta aurrak dituzten zailtasunak lantzen baditu gaur hezkuntzan, lehen hezkuntzan asko ze gutxiago egongo ziren, baina asko ze gutxiago, baina importantea da hori. Eta formatuak, bueno, esan zaudetenek, nik uste dut ere bai, bueno, pista batzuk ere bai importantea dela baloratzeko hau eta aldugun enean ere, bueno, ez bada psikomotrizista bezala jolas librea ulertzen eta hortan ere laguntzen, ez? Oso ondo, beste bat? Da, enhorala, pues, no, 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 p